Zetak taldeak Mito Aroa 3 ikuskizuna taularatuko du Bilboko San Mames estadioan, trilogia eszenikoaren amaiera izango den proposamenean. Peio Reparazek gidatutako proiektuak 2 emanaldi berezitan garatuko du bere unibertso narratiboa. ETV2 eta ETV honen zuzenean eskainiko da larunbateko emanaldia. Desorekatua ikuskizunak magia eta zirku kutsuko proposamena eskainiko du Barrikako San Juan jaietan. Andonien Zapatillas artistak gidatutako emanaldian, magia eta jolasa elkartuko dira, adin guztietako ikuslentzako esperientzia ludiko partekatu bat sortuz. Oinkari dantza taldeak dantza emanaldia eskainiko du Bilabonan, naturaren inguruko kontakizun fantastiko eta irudimentsu batean oinarrituta. Proposamenak mito eta pertsonaia tradizionalak baliatzen ditu, naturan gertatzen diren fenomeno bitxiei dantza bidez heltzeko. Bihar Getarian kontzertua eskainiko du Odei Rap artistak, trap eta adrilaren soinu ilunetan oinarritutako proposamenarekin. Bere estiloak poesia gordin eta zuzena uztartzen du gogoeta sozial eta pertsonalekin, erritmo sendoen gainean eraikia. Irati Gorosti diren Aro Berria filma, 1978 urtean kokatzen da, grebaren eta eraldaketa sozialaren inguruko istorio kolektibo batetik abiatuz. Fabrika utzi eta Ultzamako bailarako komunitate batean, esperientzia katartikoekin bidea bilatzen duten gazteen kontakizuna jasotzen du, eta gaur iritsi da primeran plataformara. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.